Eta Inkarnatuz Tolosa ingurun sortu da, 86an, Felipe Gorritiren heriotzaren 100. urte hurrenan, eta orduz geroztik Inauterikin harreman handia eduki du zeak orkestrak. Eta urte bat jun, beste etorri, nire despatxoan bildu ginen biok, eta idea batekin, musika honi, Tolosako musika honi, forma bat ematea, disko bat egitea eta hori da. Gure Inauteria ez da sofistikatu da, ez da gauza zaleko bat, baizik da gauza bat unkigarria, oso sentibera. Orduan, hori nahi dugu isladatu oso modu xume, baina alde biren erakargarri baten, ez? Diskak 11 elkarte ezberdinen doinuak ditu. Moldatzaileek beraiek aukeratu dute zein elkartenak egin, beraien harremanengatik. Guretzako berezia dela, ez? Miria pasatze dela kalian txarangak ikustitugunen eta guk inalizatia eta egia esan oso polita izan da. Eta normalen ohituta gaude modu baten entzuten, baino abestia beste ikuspegi batetik entzutea, ikustezu zenbat aukera emateitun abesti edo zati batek, ez? Nik uste sokak ematen diola beste kolore oso desberdina kanta guzti horiei. Eta doinuak sokaren koloreak ematen duna da amesteko eta beste leku batutara abstrakto egotara joatea, ez? Doinuak guretzat desberdinak izan dira eta grabaketa oso aberatsa izan da eta oso polita izan da lantxo honetan parte hartzea. Eta, bai salto iteko, bai lasai egoteko, amesteko ere bai abesti horiekin, horrek aukera ematen du hortako. Baina, hau hasiera besterik ez da. Saiatuko geak Tolosako doinu guztiak grabatzen. Berezia. Urtero, holako sailtxo bat eta elkarte guztien representazioa ematea, nik uste merezi hola.